Laborariak ondorioz, besoak mukuru moskin gera zitezkeen Donapaluko edo Mauleko azoka estalien egietarik izurtzen zitzaizkien koterenpean. Teknikariak arras pragmatikoa zirudien, bazekien zer obratu behar zen buruaz beste egin gabe merkatuari egokitzeko. Ahots finko eta leunez ari zen hitzak lainoki errokan pausatuz, teknikari baten maneran funtzean. Elkarrizketa mamitsua behatzen nengoen artean, gaztetan anitzetan entzuna oroitzen nintzen. Laborantzatik bizitzekotan bilaka zaitez teknikari. Eta gaurko egoeran hobezen ala izatea axuri ekoizle baino. Garai batean, artzain bakarti bihurtzeko gogoan neukan, baina nekazaritzako ametsa zango pilatu nituen askilaster, aitzurraren giderrak aurrak odoletan babatzen zizkidalako. Hau erra nintzen. Teknikari edo kontularirako bokaziorik ez eta erabat abandonatu nuen sektore primarioan kokatzeko NSD leiala. Hitzaren belardiak alatzen ditut argatik. Testera zahar burbulatzuetan milak eta mintzoak zorrosten saiatzen naiz, goldeak beti nabarra txikiz, baina hau beste historia bat da.